Gure garaian. Kaixo, zelan gaude. Ondo. Gaurko eguna deskribatu beharko bazenute. Edari batekin, gaur ze sentitzen zarete, ze edari? Ni naiz Fernet Cola. Osea, esan duz, egongo da de puta madre, superona, ez. Ikusten duzunean eta prestatzen duzunean. Pista, ez du probatu. Pista probaturen 40 minutun kanpoan eta ematen du kriston nazka egiten duen espuma. Así que... Ez delako Europako edari bat. Hori da, ez da guretzat, jazta, sin más. Hemen bakarrik Seagrams. Edo patxarano. Keller. Betxeko patxarano edo Keller. Vale. Ok. Ni naiz kafesne bat. Ez dauka zergatirik. Julen, Koloreagatik. Bai. Ni Coca-Cola bat, bebai koloreagatik. Ez, Coca-Colak eragiten duelako tatikardia apur bat, eta hola, nago gaur apur bat, alde batetik bestera. Tatikardia. Bai, tatikardia. Vale, Intensa. eta zo sentsazio lehenengo botearekin, zelako feedbacka uste duzue eman dela? Nik uste jende asko ez duela ulertu, nondik doan, espero zuten igual alde teorikoago bat, baina eske, hau ez da Ja, horretarako. hasierak. Sin más, esen ondo azaldu. Bai. Zer izango zen hau. Bai, Nire bueno, buruan asko kentzun dute. Eta, esan didate garela super mega barregarriak. Osea, ez dakit, Totalmente. hasi barko dugu igual bakarrizketak, osea, hasi bar gara bakarrizketak egiten, porque totalmente, nos da superrados, bien. urrengo proiektua. Vale, hau, baldin bada zure lehenengo aldia entzuten podcasta, ongi etorri, baina, bueno, inoiz ez dator txarto, gogoraraztea podcast hau dela gure garaian, klaketik sortzen den podcast berri bat, eta gure helburua da apur bat gai ezberdinen bueltan aritzea, arlo pertsonaletik, baina, bueno, pues, pertsonala bebai politikoa denez, pues, horrekingo diogu. Eta bestetik, eskerrak ematea alabediri espazio hau guztiagatik. Gora labedi! Gora! Gure garaian. Aktualitatea. Gaian murgildu aurretik, egingo dugu aktualitatearen birpaso txiki bat, bale? Alde batetik, abortatzeko askatasuna konstituzioan txertatzea onartu du Frantziako parlamentuak, eta beraz, Ipar Euskal Herriko emakumeek abortua bermatuta aukiko dute hala konstituzioak adierazita. 23. korrika hasi zen 14an Irunen, eta 24an bukatuko da Baionan. Orduan, animatzen zaituztegu bertara parte hartzera, eta Baionan bertan bete beharreko txandetan ere parte hartzera. Horrekin lotuta, orain arte korrikak irudi ikusgarriak utzi dizkigu, tartean Irunen, harrera sarearen kilometroa baliatu izana, errefusiatuei era seguru batean muga gurutzatzeko, eta bestetik, Murtzanten, Nafarrako travestiek deituriko kilometro travestia. Eta erori direnak. Eta eroriko direnak. Animo zuek, herria zuekin. Bestetik, datorren apirilaren 26-tiko 28ra, boiotopaketak emango dira Leitzan, eta jada izen emate irekita dago, beraz animatzen zaituztegu. Fermin Muguruza, sorgine baten biktima izan da, Valentziako institutu batean bere omenez mural bat egin baitute, eta ekimen horren bultzatzeiei izuna ezarri diete. Eta hori salatzeko gure superrizeari tuñok sarri-sarri abestu zuen George sarietan, Lleidan. Bestetik, Iruñan, memoria eszenikoa proiektua abian jarri dute, hiriburuan emakumeek izan duten tokia aldarrikatzeko. Eta horretarako, ibilaldi gidatuak antzestu nahi dituzte. Ellas, las mujeres en Pamplona, emakume horiek, emakumeak Iruñan, liburuan oinarritu dira. Sestaun, Iron River proiektu turistikoa aurkeztu dute, Bizkaiko ondare industriala omentzeko asmoz. Eta ja albistekin bukatze aldera,
36 urteko gizon bat hila Astigarragan, ertzaintzaren bizkor unitatearen eskuetan egon ostean. Eta bueno, pues honen ikerketa jada martxan da. Gure garaian. Osasun mentala. Sartuko gara ja gure gaurko gaian dela osasun mentala. Wow. Neskak, osasun mentala, El zergatik tema. osasun mentala, zergatik gai hau, gai honek zer pizten dugu gan edo. Zergatik gai hau gaurkoan. Zuzenean zeharkatzen gaituelako, lehenik eta behin, no? Lehen ere aipatzen egon gara, no? Behar batetik ere hitz egiten dugu gai honen inguruan. Askotan entzun izan dugulako, azken aldian gehiago, pandemiatik gertatu den zerbait izango balitz bezala, baina errealitatea ez da hori. Pandemia aurretik ere bai, zeharkatzen gintuen osasun mentalaren gaiak, ez gaude gaizki soilik pandemia batetik pasa garelako, pandemia ez da errudun zuzena, ez da ere ez ditugu, nik uste dut gaurko podcasta ere bai baliatu nahi genuela, hitz egiteko gehiago, no, esperientzietatik, baliabideetatik, eta argi dago ez ditugula tresnak osasun mentalaren inguruan hitz egiteko, lantzeko, aurre egiteko, sendatzeko, bai, eta mahai gaineratzeko. Mahai gaineratzen dugu gure usteetan, hitz egiten dezakegu esperientzia propiotik, baina behar ditugunak dira benetazko tresnak. Eta horregatik igual gai hau gaur ona ekartzea, no? Bai, ni oso ados. Nik uste lehenengo, hasierak grabatu genuenean, lehenengo botea grabatu genuenean, bai, ibilinera oso eroso eta erosotasunetik hitz egin genuen, baina uste dute bai, podcast honen bitartez, mahai gaineratu behar ditugu gai batzuk, bai, izango direnak deserosoak, eta minetik edo oso pertsonaletik hitz egingo dugun arren, badaude momentu batzuk, non botako ditugun barre pila bat, baina, gai batzuei bai dedikatu behar zaie denbora tarte real bat, eta gai batzu bai kolektibizatu behar ditugu, ez? Eta nik uste gaurkoan hori holako zer irudikatzen dut. Ez osasun mentala, baina zer gai horren barruan ze puntu sartzen dira, zergatik gai hau eta ez beste dozein. Nik uste Juluk esan duenaren arira, pandemiaz geroztik bai eman zaiora igual bombo gehiago eta dela el tema, ez? Azkenean gazteongan delako lehenengo motiboa, ez? Heriotza arrazoia delako suizidioa, gehienak hau delako antxietatearekin, depresioarekin, edo igual azaleratu delako gehiago pandemiaz geroztik, baina beti egon da hor, igual ez dugu jakin izena jartzen horreri edo sentitzen genenari, eta uste dut bai dela garrantzitsua honi buruz hitz egitea eta izenak eta azkenan mahai gainean jartzea. Bai, eta gian pandemiarekin gehiago hitz egin da, ikusi dugulako zein izan den osasun publikoaren gestio nefastoa. Eta pandemiak eman du nolabait karril horri eusteko hasiera bat, eta osasun mentala ere osasun publikoan sartu beharko litzateke, eta ez da horrela ematen. Horregatik nik uste dut ere bai, gu gazte garen enean, gai hau mahai gaineratu behar dugu, eta benetan honen erantzule direnek arduraz jokatu beharko luketela. Eta gai hau apur bat pertsonalera ekarrita, zuek nola zaintzu zuen osasun mentala? Eta uste duzu eskaintzen diozuela tarte real bat, hau da, behar beste zaintzu zuen osasun mentala? Nik uste ez. Behar beste ez. Bale, zer ulertu duzue behar beste? Edo asko zaintzea osasun mentala? Konparatuta igual osasun fisikoarekin, osasun mentala igual ez da erdia ere ez. Ez dakit den tabuagoa delako, baliabide gutxiago daudelako. Tresnarik ez? Orduan, ez dakit, ezin duzu zuk ere zerbait bermatu, inguruan ez baldin badago kontzientzia hori.
Así que nik uste ni de palo. Bai, nik agian ere Jonek bota duenarekin lotuko dut. Osea, ni bronkitis bat dudanean, hartzen ditut hartu beharreko medikamentu guztiak, zaintzen naiz, ez naiz ohetik mugitzen, antsietatearekin nagoenean, jarraitzen dut nire egunerokotasunean. Osea, ez dut pausarik egiten, eta agian bi arrazoi nagusi batetik ez ditu alako tresnak, osea, ez daki alako nola kudeatzen diren antsietate momentu horiek, eta bestetik ez da alako espaziorik nolabait jende bati esateko, ni gaur ezin naiz lanera joan, antsietatea dut, eta gaur benetan ezin naizela tragoak jartzera joan. Ez dut horrela ulertzen, eta jamar naiz bronkitisa dudanean, ezin naiz ohetik mugitu, markatu. Eta baja bat dut. Eta zaintzen duzuenean, zelan zaintze duzue? Nik daukat estrategia bat, eta da, nire traumak txiste bihurtzea. Nik profesional batekin lantzen dut. Osea, baino ez da kasu, osea, da privilegio bat. Osea, privilegio bat da. Nik dut sorte hori. Nik ere Julenek esan duen egiten dut ez. Apurat sarkasmoarekin hitz egin dut horri buruz. Igual ez izateko hain molestoa inguruan. Edo emateko hobeto gaudela, edo ez dakit. Nago de puta madre? Ez, sin más. Bai, eta nik txiste horiek bai, ez ditut egiten momentuan, ez? Da, pues, ez dakit, negan impactu handia aukiduen egoera bat eman ostean, pues egoera horri aurre egiteko, pues, nire buruak sortze ditu mekanismo batzuk, sortze ditu txiste supertxar batzuk, txiste beltzak, baina hori, pues, bada bide bat, apur bat, afrontatzeko realitatea, obviamente horrek guztiak ez du egoera bera konpontzen, baina, baretzen nola bai. Bai, azkenen kentzen diozu pisu hori, ez? Momentu horretan, gero errealitatea dela beste bat, baina momentuan igual ematen duzun irudia da de quitarle peso. Bai, osea, nik ere txisteak baliatu izan ditut, baina oso arriskutsua da. Osea, oso arriskutsua da, porque, osea, batetik ari zara kentzen pisu bat, baina eske ez da pisu bakar bat kentzen diozula, bale? Egingo dugu barre guztiok, baina benetan, osea, ez duzu ez zara inoiz helduko hori lantzera, ez da ere hori, no, mai gainean jartzera, eta azkenean, bai, txisteak, komentarioak alde batera uzten duzu, edo lantzen ez duzunean kanpora begira ez duzulako landu nahi, edo lagunekin ez duzulako pesada kakotzen artean bat izan, baina horrek okertuko du egoera, eta ez dago gure esku. Guk txisteak egingo ditugu, ez dugula, psikologo publikora iristen garen erako, agian ja, txisteak bukatu dira. Edo kasu serioetan, zure buruaz beste egin duzu, no? Ez da aukera bat, eta gero, aukera baldin baduzu ordaintzeko psikologoa, agian, ja ez dira txiste, baino, txisteak arriskutsuak izan daitezke. A ber, nik ere laguntza profesionala izan dut. Heldu zen pandemia eta telematikoak izatera pasa ziren, eta gero eta jende gehiago zegoen hor barruan, eta bai egia da pribatua zela, eta behin utzi niola joateari idazteak, eta barruan neukan hori idazteak lagundu zidan lapila bat, eta oraindik jarraitzen dela egiten, eta da zerbait daukadala bastante argi, ez dio dela utziko inoiz idazteari, igual hitz egiten kostatuko zidalako gehiago, norbaiti esatea, baina kuaderno batean idazten baduzu, azkenan barrutik atera duzu, edo verbalizatu duzu, edo jarri dizkiozu hitz batzuk barruan duzun kakanazte horreri. Bai, ni gero osasun mentalarekin agian ere bai aipatzeko, askotan ditut zalantzak, porque esan hitz egiten duguno kolektibizatzearena, ezin direla tabu izan, baina galdera zuentzat. Idazten duzunean, idazten duzu bakarrik.
zaudenan. Eske nire gertatzen zait berdina, porque esagaten dut, nahi dut hau plazaratu, nahi dut lagunekin hitz egin gai honen inguruan, baina gero, benetan nire buruarekin nagoenean da, bakarrik nagoenean, espazio batean non, badakit bakarrik nagoela, osea, izan paseo bat eman bakarrik parcelaria batetik, orduan, no se, kuriosoa iruditzen zait, ez dakit nola ikusten duzuen zuek. Ez que nik ez dut idazten. Txikitan idazten nuen pila bat nire egunerokoan. Eta baina irakurtze dituanean gauzak, ui, potxola! Baina ez dut idazten. Eta, bueno, ez dakit ulertu da ondo galdera, baina abertsan ulertzen dudan, Osea, bakardade, osea, adibidez, Jonek bota du, no? Agian gaizki dagoenean edo lantzeko bere buruarekin lanketa hori egiteko idazten duela, baina bakarrik zaudenean idazten duzu. Eta niri gertatzen zait berdina, no? Nolabait, behar dudanean nire buruarekin egon, behar dut nire buruarekin egon bakarrik. Eta egiten zait pixkat, kostatzen zait hor balantze bat egitea de ze punturarno kolektibizatzen ditugun gure beharrak, baino aldi berean guk bakardadetik lantzen ditugu gure... Ez dakit, zen un poco... Bai. A ber, nik uste, nik behiratzut apur bat, ikuspegi objektibo batetik, ez? Azken urtetan sortu dituan harremanak edo sortu dituan binkuluak, eta uste dut gaur egon mantentze dituanak edo elikatze dituanak dira, apur bat, oreka emozionala edo estabilidade, ez dakit, bai, oreka bat suposatzen dutela nire bizitzan momentu honetan, eta uste dut horrek eramaten hauela, ez? Sortzera sare batzuk lagun batzuekin, eta ni momentuan keskatzen hau duten gai batzuk verbalizatzera. Dire lagunak, edo bintzat denak, ez dira adituak, ez dituzte tresnak, baina uste dut garrantzitsua dela bebai, hitz ditugunean espazio inguruan, ez garela mugatu behar espazio fisiko batera, espazio bat izan daiteke zure lagunekin sortze duzune binkulo edo sortze duzune erosotasun horretatik sortzen den mekanismo bat, non aukera duzun bebai hitz egiteko zure arazoen inguruan, eta da beste forma bat bebai arazoa kolektibizatzeko, porque askotan uste dugu direla arazo superpertsonalak eta momentu honetan nire bizitza zeharkatzen dien arazoa dela, eta arazo horiek bebai ulertu behar ditugu, ez denak, obviamente, baina batzuk bai direla kolektiboak, eta oinarria normalean esaten dago zantzekoa, ez? Bizi baldintzak, bizi erritmoa, ez? Zergatik, zergatik daukat aukera hartzeko kafe bakarra astean zurekin, eta ez hiru. Apur bat, horre guztiak. Bai. Nik igual apur bat bukatzeko zuk bota diguzun galderarekin. Bai uste dut bakoitza dituela hori bere mobidak, baina direla bastante orokorrak normalean, bakoitzak ditu bere motiboak, baina normalean dira bastante orokorrak. Eta, zuk esan duzu, gure bakarran egiten dugula eta hori, eta nik uste dut askotan kostatzen zaigula verbalizatzea eta hitzak jartzea kolektiboan, eta behin ja verbalizatzea lortzen dugula igual gure buruarekin gaudenean, horria eman dezakegula pausua edo errezagoa dela pausa ematea kolektibizatzeko eta zure espazio seguro horretan partekatzeko. Nik itxiko dut ja, aipamen bat podcast honi, espazioetaz ari gara eta adibidez hau bada espazio bat, non badakigu gero jendeak entzungo gaituela, baina oraintxe bertan gu hiruron artean gaude, eroso gaude, porque gabiltza hitz egiten eta ez dakit, aipamen txiki bat ere bai, horrelako espazioak ere baliagarriak direla. Eta orain izteko benetan. Ez dugu itxiko. Nik ez dut idazten, baina nik, supongo, idazten nuenean, idazten nola apur bat bai nire ideiak ordenatzeko, ez? Apur bat, nik badakit momentu honetan sentitzu dela hau. Edo sentitzen dut hau, baina ez dut oso ondo ulertu abia puntua, ez? Zerk eramaten hau hori sentitzera orduan. Apur bat, supongo, idazteak laguntzen duela horretan, ez? Hau sentitzen dut. Orduan, ulertuta hau eta hau sentitzu dela eta aurreko astean hau eta hau egin nuela eta lortzen duzu, apur bat, ematea kohesio bat zure
emozioi, eta hortik, ja, zoaz, informazio edo, ez dakit, kontatzeko duzun horrekin, eta hori igual eramango duzu zure espazio seguro horretara, hor verbalizatuko duzu, edo, izan daiteke bai kontrakoa. Egon espazio seguro horretan, gauzak hitz egitea, eta esatea, klik, eta hartzea kuadernoa idazteko. Hasiko naiz idazten. Hori da aurreko saioan komentatzen genuena, urtea hasi da eta hasiko naiz gauza asko egiten. Baina urtea eta hasi gaude martxan eta Julenek erabaki idazten hasiko dela. Urrengo podcastean konfirmatuko dizuet. Pista gertatuko da, edo ez. Bale? Eta zuen ustez, zer kaltetzen du zuen osasun mentala? Presioak, harremanek, bizi baldintzek. Ez daukat erantzun bakar bat, esango nuke aipatu dituzun gako guztiek eragiten dutela, no? Batetik presioa ulertzeko izan daitezke, daude gako eta 1000 adibide presio hori ulertzeko, baina gehiago igual jaitsiko dut gure gaztetasun horretara. Aurrekoan ere aipatzen genuen, no? Enkaje hori, nola enkajatu, nola egin, benetan, ibilbide bat izan, gauzak ongi egin, konstanteki bizi izan, txikitatik bizi izan dugun presio hori oraindik presente dudala esango nuke, gero adibidez ikasketekin ere bai gertatzen da, orokorrean gure ingurura begiratzen duzu eta jende asko badatoz azterketak, behar dut hau, behar dut bestea, aliketan nota handien ateratzen dudan horrela beka bat jasoko dut urrengo ikasturtean, porque hor sartzen da ere bai dirua, bizi baldintzak eta hor arazoa, no? Ez da gurea, gure bizitzekin negozioa egiten dutenena da, eta bizitzak ezin dira ulertu negozio gisa, arduraz jokatu behar da, eta benetazko alternatibak eman behar zaizkigu, eta ez partxe ez da tiritak jarri benetazko problematika horren gainean, orduan pizkat hori, orokorrean presiotik hasiko nintzateke, txikitatik, eta egun gehiago kontzienteago garela, parte soziala eta ekonomikoa azpimarratuko nuke. Ez que ikusten nagoela, bizitzako momentu batean, non sortu ditudan binkulo supersan, daude binkulo batzuk identifikatuta ditudanak, eta oso hurbilekoak, direna supersanoak, eta esautzen dudanean pertsona bat, eta sortzen dudanean pertsona horrekin harreman bat, harreman mota, edo zain harreman mota, dinot, egon ditudan binkulo hauen maila ez badu gainditzen edo ez badu lortzen egotea oreka horretan edo ez baia parekideak sentitzen dut eske ez noa sortzera harreman batzurekin. Orduan, bai uste dut harremanek areagotze dutela eramaten gaituztela ez dakit sentitzera edo zein emozio hori oso fuertemente, ez? Momentu batzuetan estresa, haserrea, baina eske edo puntu bat, non esatuan. Harreman hauek alboratuko ditut, porque momentu honetan ez diate honik egiten, eta ez dakit aurrera begira hone ingo didaten, baina momentu honetan ez, ordan sentitzen dut, baina alboratuko zaitut. Eta uste du bai, ez dakit, ez dela erabaki kapritxoso bat, bai da como erabaki kolektibo bat, porque harremana sortu dugu zuk eta biok, edo sortzen dugu guk, orduan ni ez hori da. Zuk ez baduzu elikatzen modu eraginkorre dozana batean harremana, nik ezin dut elikatu ere. Bai, hor azkenan sortzen da kriston desoreka. Bai. Nik uste dut bizitzaren etaparen arabera aldatzen dela pila bat zer kaltetzen duen, ez? Gure osasun mentala, baina nik uste orokorrean direla hori presioa, produzitzeko behar hori, etengabe produzitzeko behar hori, prisak, ezagite, karrera ja bukatzeko, lana izateko, bikotea eukiteko, etxea, bakarrik bizitzeko, karneta, bueno, ez dakit, dira inbeste gauza,
Azkenean, ikusten duzula, orain dirua falta zait, titulu hau edo unibertsitatea pagatzeko, ezin dut, lanean hasi behar naiz. Apur bat, nik uste dela presio hori guztia, saturatzen gaituena, eta ez badakigu gestionatzen, eta ez badaukagu laguntzari gestionatzeko, dela, izan dela kriston movida. Bai, nik aipatu nuke apur bat bizi erritmoa, ez? Aurreko podcastean, aurreko epotean aipatzen genuen, edo eramaten genuen humoretik, ez? Ni beti noa presaka, baina zeba noa presaka? Porque askotan ez dut presarik, baina bizi erritmoak horretara eramaten hau, ez? Tipo, automatikoki joatea super harin, eta nire begia, ikusten baduzu, Esan behar zuen begiarena, osea, ezin duz sinisten. Da estresa, bai, esan behar nuen, porque seguramente entzungo gaitu norbaitek, eta igual pertsonarrek bebai daukat tik bat begia. Zoom, ikusten dauzue. Bai, nik igual honekin ere aipatzea, osea, esan duzu bizi erritmoak, osea, baian, da gure bizi eredua. Eski igual bada, bizi eredu hori aldatzeko garaia da. Osea, gure bizitzak ezin direla izan, egun direnak, ezarri dizkigutenak. Osea, ez dakit, nik uste dut ere bai bizi ereduari buelta bat eman barko geniokeela orokorrean. Bai, superrados. Ziklo hori ulertzearena, bai. Aurrekoan aipatzen genuen, ez gara berri sartuko horretan. Bai, totalmente. Eta zuen kasuan hitz egiten duzue asko zuen osasun mentalaren inguruan, esplizituan. Uste duzue dela auzi bat asko verbalizatzen duzuena lagun artean ez, tabua da zuen artean ez. Niri gertatzen zait, ez dut bere izena esango, baina nik daukat pertsona bat. Inicial punto. Osea, egia da aurrekoan osasun mentalaren inguruan hitz egingo genuela jakin nuenean. Hau nintzen pentsatzen. Eta norekin hitz egiten dudan nik nire osasun mentalaren inguruan, eta badago pertsona bat, beti, adibidez, bilera batera joan aurretik, edo jende gehiagorekin elkartu aurretik, kafean topatzen garenak, kasualitatez. Topatzen gara kafean, eta beti da pertsona, bakarrenetarikoa galdetzen diana benetan zelan. Eta ez da, kaixo zelan, kafe bat? Ez da, kaixo zelan, zer modu zoaz, zelan, orokorrean, zer modu zure burua. Eta uste dut dela pertsona bakarra lortu duena, nire bizitza osoan, irekitzea eta benetan berarekin tarteak hartzea eta berarekin hitz egitea. Esango nuke nire lagun espazioetan, zerbait gertatzen baldin bazait, naiz kapazak kontatzeko, baina dira gertatutako zerbait eta kontatu eta listo. Baina nola sentitzen naizen, gaizkinago edo osoa horrelakoak, pertsona bakar batekin. Malaka? Ez da malaka, ez nire eskualdekoa da. ¿Por qué esto? Eta ez da ikusten. Nik esango nuke, batzuekin baietz, baina hori oso jende gutxirekin hitz egiten duela gustora eta seguru osasun mentalaren inguruan. Bai hitz egin dugula igual konpartitzen dugun zerbaiti buruz, hori azkenan antsietate generalizatu hori, gero ere bai nik emakumeen artean eta bai somatu doala asko janariarekin arazoak izan ditugunak eta askotan igual ikusten dugula zerbait pasako dena, izan da asimaz, gaur igual ez dut jango, baina azkenan ikusten duzu eta azten zara gauzak ikusten zure inguruan zuk ere bizi izan dituzunak edo bizitzen ari zarenak. Orduan, hori azten zara ja gehiago komunikatzen eta kontuan hartzen bestearen egoera zelakoa den eta gero eta gehiago hitz egiten gaiari buruz. Baina nik esango nuke oso jende gutxirekin egiten dudala. Guri gertatzen zaigu, esan duzuna, aldiantza gure artean sortzen ditugu. Egia da, askotan Julen eta biok, Helen esan du, txisteetan murgiltzen garela, beste askotan ez dira txisteak. Eta dira oso palpablea. Negarrak dira, askotan negarrak dira. Baina hori, no gai konkretu bat, no arrazakeria, zuzenean zeharkatzen gaituen horrekin.
bilatzen duzu aliantza Julen eregin. Totalmente. Julen eta ni eta Julene, berari kontatuko diot, bera kontatuko dit, Totalmente. amiga, Bai, eta... paisana, de Afrika. Barkatu, esan dugu ez Gamegon. duela txisterik egingo, baina... Bai, eta zuek ezin duzu barrerik egin, bale? Hori. Hori barre. geda dira argi. Vale. Ez Guk egin bai, barre. aldugu. Zuk ez. Entzuten zaitugula etxetik. Duzu. Ba, ni oso ados. A ber, nik esango nuke, ez doala hitz egiten, super esplizituan, ez? Tipo, gaur nago nekatuta honengatik eta honengatik, gaur nago estresatuta honengatik eta honengatik. Eta egiten dudanean, ja da, heltzen naizelako saturazio puntu batera, ez? Rollo, eguna izan da super luzea, bakarrik dedikatu diot nire denbora egitera gauzak gelditu gabe, eta orain hartu nahi dut tarte bat, nire lagunekin, hitz egiteko, honen inguruan, beste honen inguruan, eta orduan esplizituan ez, baina bai uste dut, bai bilatze dituala momentu horiek positze egiteko, gauzak verbalizatzeko, ez dakit, desahogatzeko bai apur bat, baina, bueno, gero dago beste zati, ez dakit, handi ertain edo txikia den, erabate duana barruan, eta ez duana ere ateratzen, eta, bueno, pues, horrek bai elikatzen du Google hori, ez? Bai, bizi baldintzak, baina estresa eta gero aipatzen nuen, ez? Eske egunen hasiera, ja, baina egunen hasiera zergatik ez zaizkizu gustatzen. Mortx, pues... Osa, esan edut, horren atzean bai daude arrazoi ezberdinak. Zama dituz doala. Bai, motxila bai handitzen doa, gero ez da pisutxoagoa da. Gero eta gehiago kostatzen da motxila hori iztea. Total. Eta motxila ez, irekitzea. hori da, motxila Eta ezin da itxi, baizik eta ireki, benetan, Total. zauriak berriz, mahai gainean Total. jarri, bat eman, eta ja gero eso lortzen baldin Bai. badugu itxiko genuke. Total, baina Oso zaila bueno, da izte. apur bat komentatu duguna lehen, ez? Desorosak diren gaiak ere landu behar dira, hitz egin behar dira, porque hitz egin gabe bai, ezin da eman progresio bat gure bizitzetan, edo bintzat, ez dakit, gure minoietan, ez? Bai, eta hitz egiteko ere, no, sortu behar ditugula espazio, osea, konfiantzazko espazioak, porque bai agian hori ez daukagu, osea, ekonomikoki ezin dugu permititu, no, laguntza psikologiko profesional bat, baina agian bai egin dezakegu, ez dakit, gure, osea, ez dakit, gure zirkuloko jendearekin, egun batean eseri eta juerga bota behar, osea, pote bat hartzen dugun bitartean, agian hori txarla bat gure artean, eta benetan, askotan, ez dakigu nola dagoen gure ingurua, osea, nik ez dakit nola dagoen nirekin pote bat hartzen dagoena. Eta sortu behar ditugula gure artean konfiantzazko espazio kolektibo horiek. Bai. Eta nik ere esango nuke, eman behar diogula garrantzia asko, eta gero eta gehiago gure mugak edo errespetatzeari kostatzen zaigula pila bat, eta hortik datozela gero ere bai gatazka pila bat, eta nik bai bizi izan dut harreman batzuekin anulatu izan dudala nire burua, eta nik sentitzen nuena gaizki egon arren ez nuela esaten, eta azkenan hori bola egiten dela handiagoa, eta eman behar diogu garrantzia harreman sanoak eta benetan seguruak eraikitzea. Hori kuadrilismoari aipamena, por favor, kuadrilismoarekin hautsi behar dugu egia da. Esaten duzuna, askotan anulatzen dugu. Osea, anulatzen duzu zurea, zure kuadrilla talde horrek ez du ongi ikusten, edo ez du... Osea, benetan dirudi sinatzen dugula kontratu bat, osea, benetan, aipatzen dituena gure egin beharrak, osea, gure bete beharrak, gure eskubideak, osea, porque, ojo, gure kuadrillak izate... Osea, kuadrillismoarekin benetan hautsi behar dugula, porque kuadrillak... Osea, orokorrean ez dira sanoak, edo goaz kuadrilla eredu berri bat bilatzera, edo benetan txikitako kuadrillak ez dira benetazko kuadrillak. Eta uste dut bai, gauzak... Osea, porque gauza asko ere antolatzen dira kuadrillei begira, ez? Gazte Baskaria, amortx. Kuadrillarik ez kuadrillarik, ez dara joaten, hori da. Antolakuntza. Bueno, gure kasuan... Nik turno bat egin nahi dut, Baskara lorduan turno bat mesedez. Total, barra... Zerbitzatu nahi dut. Horrelan, igual norbaitek barre egiten du nirekin, nila, kuadrilla. Gero, gure, osea, adibes, algortan eta Portu Sarrean,
egiten dira, bueno, bai, kuadrillen bajadak, Bai. ez? Eta ja izena, kuadrillen bajada, Kuadrilla Amats. txapelketa. Eske, orduan, nik uste hori, aparte de aldatu behar dugula kuadrilla eredua edo kuadrillismoa ulertzeko modua, gauzak utzi behar diogu antolatzeari kuadrillen bueltan. Bai, osea, Kuadrilla zaratago mundua dago. Hori da. Vale. Bai, osea, Me ha kuadrilla. quedado genial. Egungo kuadrilla eredu horrekin, osea, utzi behar dugu eta ez dakit den, kuadrilla, ez dakit sortuko nituzke kuadrillak, baina, bueno, osea, kuadrilla eredu berriak, baina hori, osea, egun bizi duguna, txikitako lagunak, que no, son pa siempre, Bai. mas? Bai. Eta asumitu behar dugu, sin más. Osea, eta asumitu behar dugu, eta jakin behar dugu, eta onartu behar dugu ere, bai. Osea, agian txikitan, bai ginela, osea, afin, porque jolasten genuen parke batean, eta ez da oso zaila, konektatzea norbaitekin, patirarte del kolumpio, edo egun, benetan behar dugun, elkarzaintza hori, jende batek ez daitu zaintzen, eta mas, asumitzen duzu, eta jazta, osea, Eta irten hortik, eta hori da, joan atera uzten, bargara hortik. Osea, oso zaila da, askotan herri txikietan gehien bat, oso zaila da, kuadrilletatik ateratzea, baino, se puede. Nik egin dut. Lortu daiteke, bale? Bai, eta nik uste bai, oso zaila dela be bai, ez dituzunean beste espazio batzuk jende berria ezagutzeko. Osea, baldin bazara, osea, zure bizitza egiten baduzu herrian eta ja, uste dutela oso zaila handikaratago beste binkulatzuk sortzea. Eta horregatik uste dut be bai, bueno, aurreko, anien zitza egiten, une oro aurreko botatik guran. Ez, baina da egiteko, osea, emateko jarraipen bat, porque ez, osea, horra ipatu genituen gauza asko, eta jaja, baina lotura batekin, obviamente. Eta hori, rollo, paniko, joan nintzen bakarrik unira, baina horrek bai eman zian aukera, harremantzeko bakarrik eta sortzeko binkulo batzuk, ez dutenak zer ikusirik herriarekin, bai, edo beste espazio batzuekin, eta uste dut hori bai dela sanoa, horrek ez du kentzen, que fuck, magisteritza, baina, Bai. bai, paisana. Afrika. Ez baino, bai, kuadrillismo eragiten du, eragin handia dauka. Bai. Nire ustez, osea, harremanak eragin handia daukate gure burua zaintzera goazenean eta gure ingurua zaintzen dugunean, osea, zaintza bikoitza hori ulertzen dugunean, bai, no sé. Bai, zebinean nulatzen duzula azkenean barrua, gero zailagoa, askoz ere zailagoa da, harreman berriak egin dituzunean, zure izakera eta zure sentimenduak azalera. Bai, zoaz, lotuta zerbaitetara. Osea, norbait dago zure, osea, ez duzu sentitu inoiz. Kuadrillan badago, no, osea, es como, hay una figura, tú sientes dagoela zu aztertzen momentu oro. Da super estrukturala. Bai, da oso estrukturala, eta gainera, eta gainera emate dizula zileitasun bat, eta para nada, mortx, para nada. Eta gainera neurtu behar duzula, esaten duzun oro, osea, ¿pero qué me estás contando? Osea, bai, no sé. Eta nik ez dakit anulatzea, baina nik bai daukadala ohitura gauzei garrantzia kentzeko, eta ez. Hasta aquí. Urrengo podcastean ikusiko... Vale, no, voy a parar. Ez, baina, uste dut bai, ez dakit, horren atzean nengo direla faktore batzuk, ondino ez ditudanak identifikatu, eta, bueno, beste batzuk bai identifikatu ditut, baina hori, horrek guztiak bai elikatzen du lehen aipatu egun zirkulo hori, kaltetu dezakedo bai osasun mentala, ez dakit. Bale, eta zuen kasuan, terapiara joan zarete, joan bazarete, zergatik utzi diozue joateari, joan gara aipatzen gauza batzuk, ez, presioa aipatu da, gero aipatu gure bizi erritmoa, eta usartzen da ordutegia, aber noiz eta nondik ateratzu dugun denbora tarte real bat, porque da ordubete, baina ordubete horren atzean, presioa, kalitatea beba izan daiteke. Nik hori aipatu behar nuen. Ni terapiarekin burura etortzen zait, 12 urte nituela, esango nuke, garai horretan norbete galdetzen baldin bazian, ea psikologa ongi edo gaizki, esango nioke, psikologa benetan dela, gauzarik okerrena.
Osea, Ja. eukin nuen nire bizitzako esperientziarik okerrena, okerrenetariko bat agian, izango litzateke eukin nuen psikologo hori. Osea, nire buruan psikologoak gorroto nituen bere garaian. Osea, eukin nuen fobia. Gure garaian ez. Ez baino, fobia. Osea, terapia ematen dizun pertsona, egiten duzun pertsona horrek eragin handia dauka, eta benetan, eta jakin behar da, gai batzuk ezin ditu edo zeinek landu, eta gauza horiek, no? Ni joaten nintzen gai konkretu baten gatik, eta pertsona horrek gai horren inguruan ezekien ezer. Apartik gizon txuri bat zela, eta gizon txuri horrek, okertu zuen, benetan ni lantzera nindoan egoera, okertu zuen pilo bat. Baina egun... Egun hobeto. Egun egia da, asko hobeto, baina hori. Kas, txabal, dirutza. Ez que zer garrantzitsua den, aurrean dokasun pertsonak eukitzea genero ikuspegi bat, eta... Minimoa gainera, eze minimo euki behar da. Ez nabil benetan eskatzen ikasket, feminismoan guztiz aditua izatea. Ez que minimo batzuk euki behar dira. Bai, no se, ni... Trauma pertsona horrek traumatu ninduen. Bai. Ni ere hori, joan izan naiz, birritan, bi ezberdinetara. Bale. Bisesi. Onda €20. Eta ondo nago. €20 eta hilabeteko diru guztia amaitu zitzaidan. €20, bisaio. Eta orain nabil aurrezten para lo siguiente. Ez baina lehenengoan hori zen gizon zuri bat, ingituen ere 12-13 urte, eta zimaz ez dengoen gustora, ezin zen gai ere esateko berari, ez nuen lortu konfiantzarik konektatzea, ezer kontatzeko. Orduan epaile bat ikusten nuen nire horrean. Hori. En serio, epaile bat. Orduan, zimaz, utzinen joateari, zerako mierda bat. Eta gero, ja 15-16 urterekin berriz, eta horrekin asko serio beto, emakumea, zuria, baina emakumea, eta oso... Sorpresa. Totalmente, horregatik juluk eta biok egite ditugu. Gure terapia saioak. Bai, porque... Gutako baten batek agian, ikasi barko luke. Psikologia totalmente nik pentsatu. Gehien bat, datozen belaunaldi arrazializatuei. Totalmente. Support. Eta bestela, ekipo... idatzi instatik eta kolektibizatuko ditugu gure zapalkuntzak eta gure borrok. Bai, kusiko gara kaleetatik ere. Tamien. Baina, ondo, asko serio beto, baina eta utzi non joateari, zimaz, pandemia etorri zen, egin nuen saio bat online, eta ja, onarte, zimaz, eta ez naiz bueltatu. Denbora, bizi ritmoa, dirua... Ja. Baina... Eta horregatik, publikoatu eta duina izango den terapia baten alde borrokatu dugu. Bai, guzti. Beti. Bai. Eta elkar zaindu, aliantzak sortu, baina ez edo zein aliantza, porque orain me bai daukagu ohitura bat, a romantizar las alianzas, eta ez dakit. Eta biok eukiko ditugu zapalkuntza batzuk komunean, baina horrek ez du esan nahi, aliatuko garenik, porque igual baztertzen hauzu. Eta aparte, hori, zapaldua izatea por X, ez da itukentzen, ez da zapalkuntza bat. Hori da, birproduzitzea. Hori da, birproduzitu ditzazkezu zapalkuntzak zapaldua izanik. Totalmente, superrados. Ez dakit... Osasun mentalarekin... Momentu honetan, zelan ikustu zuen osasun mentala? Momentu honetan, literalmente momentu honetan. Esan dugu podcast hau erosoa zela, gure esperientzetatik hitz egiteko, baina... Ez nago eroso, baina... Beste. No, bai, ni adibidez nago eroso, momentu honetan eta ondo. Eta uste dut, egunean gaurko egunean eman direla egoera ezberdinak apur batez elikatze duten azure osasun mentala, sin romantizarlo. Baitu nire begia. Markatu. Baitu nire begia. En fin. Julen, hau ez da serioa. Bai, da serioa. Eta benetan,
nire begia. Ba, ez dakit, zelan gaude. Bai. Osea, orain bertan... Bai, edo bizitzako momentu etapa honetan. Ikasturte honetan. Aske ukitut gora bera pilo bat. Bai, osea, totalmente. Egon alzara nirekin bihar, eta egon naiz, saltoka, jupi, baina agian gauean ez dut lorik egin insomnioa dela, eta. Total. Osea, ez dakit. Eske, no sé, naiz pertsona bat asko tapatzen duela beretan nola egon daiteke. Total. Osea, beti saiatzen naiz, alik eta gehien hori, pues, nire gauzen ingura. Zelan oso ongi. Ondo. Baina nago, inoiz baino, ba, Txarrak enduta ondo. oso ongi. Ba, hori da. nik eukin nuen etapa bat, zelan, hementxe. Hementxe. Porque Egonean. ondo ez... Bien aquí. hementxe. Bien aquí hori Oh, asko. hementxe. Bai, baina nire adibidez, zelan, bueno, ez dut horik egin, zeba, ba, insomnia baino lasai, ongi nago, Bai. Ongi zaude, Bai, edo, insomnia duzu. Osea, kentzia pisua, Ba, lehen esan total, hori, kentzia nekatuta pisua. ez, imaz praktikak. Mentira, Hori, eske praktikak, ez. hori da Praktikak, minimoa, eske, hori da Osea, minimoa. atzatik Dena. datorren guzti, Total. motxila hori, Total. zama hori, eske Bai. ni Ja, baina nik horrela eske- definituko nuke nire oraina. Bai. Osea, ez dakit, Txarrak gaizki, enduta ondo. ongi, ez dakit. Bai. Osa, ez dut uste jarri bargarenik hitz egiten gure gauza, osa, esan dut, uste dut bebai dela superzilegia erabakitzea non eta norekin Bai. nahi dugun irekin motila, eta sepultutera Edo arte ireki ere nahi dugun orain, hori da. edo ez, dugun Porque igual ireki nahi. erakusten diot bakarrik poltsikoa, eta poltsikoa da, praktikak. Bai, guztiz, Vale? bai, guztiz. Baina, hori, pues, bai, hor ikusten da apur bat aipatzen joan garena podcastean zehar. Urkitu behar da momentua, Bai. persona... Espazioa, dena, Bai, dena. gero dena. nik beti pentsatzen dut, zein da momentua. Ez? Osa, gauzak Ez verbalizatzerako orduan, porque nik beti... Osa, bueno, que uste dut nik momentua uste askotan ateratzen ditugula dela. gogoak, eta esaten dugu, ez da momentua, eta zein da momentua. Ja. Osa, zer kesartzen du momentu hau da proposa hau ez. Ja. Osa, obviamente, juergaren moan, pues igual ez, baina... agian egoerak eskatzen du, ez dakit. Ja. Nik uste dut hori dela. Egoerak eskatzen denaren arabera. Eta lehen esaten duguna, norbait egongo da prest guentzuteko, Bai. bestela arazo bat daukagu. Bai. Osain, no? Bai, Osea, total. Orduan, eski Bai, orduan bai. gure zirkuloa benetan ez da, osea, agian soilik ditugu Hor ez da, juerga lagunak. saleai amiga, bai. Hori da, pote lagunak, juerga lagunak, ikasle Bai. lagunak, baina benetan, no sé, nik uste dut dela beharraren arabera eta beharra ze momentutan nahi duzun azaleratu. Bai. Eta gero, eski, honez pentsatzen baina, nik bai dokot beste ohitura bat dela, zapaltzuan espazio bakoitzean, sortu gala binkulo oso berezi bat pertsona batekin, rollo, hau da nire konfiantzasko pertsona, rollo, unian, pertsona bat, eta ez dakit, kuadrian, pertsona bat, ez dakit gertatzen dizuen, rollo, Bai. Bai, nik dut nire pertsona. bai, Nire laguna. aipatu duzu. Bai, esango nuke baiet. Osa, ere bakoitzen duka ala bat. Hola. Bueno, bat edo batzuk, Bat edo- baina batez ere Bo, nik ez duke dagoela sailkatuko pertsona ere muka. Ez dakit. Ja. No sé, niri ere muka... Osa, igual... Ere muka hitz egin ez da egin eremuka, baina da dezaket... espazio Hori, horrek, bai. espazio ezberdin. osea, espazio hori Bai. zergatik bihurtzen den segurua, ez? Dagoelako pertsona hori eta pertsona horrek bermatzen Bai, duelako bermatzen duelako hori apur bat, erosotasun, osea, ez ja. horren beste eremuka, sino sentsazio... Vale, bueno, neskak. Bueno, pues emango diogu itxiera gaiari, baina joan aurretik egingo dugu jolas bat. Gaur ez ditugu aipatuko famatuen izenak, sentitzen Jo. dut. Iliki fresko, Eskerrik eskerrik asko asko egin nuen bat, entzutagatik. egin nuen bat! Gaur, Abierto. Eskerrik asko erantzutagatik. esan dut ondo, esan dut ondo. Eh? Esan dut ondo. Bai. Barkatu. Esan zuen albondigak A ziren. ver. Albondiga zen. Bai, eta zuk durum eta A lo pedata. fácil. Barkatzu. Bueno, gaur botako ditut pintxo ezberdinak, bale? Eta simulatu behar dugu gaudela taberna batean eta pintxo hauek eskaintze dizkigutela. Orduan, nik botako ditut lau aukera. Eta pintxoaren arabera aukeratu beharko dituzue, pues, lau aukera hauetatik bakarra. Eta aukerak dira, bat, pintxoa osorik ustea, bi, pintxoa jan eta listo, tan a gusto, hiru, beste ronda bat eskatu, beste pintxo bat jateko, kobarde, eta lau, hirureun ronda, hirureun bai, ronda eskatu pintxo asko jateko. Hirureun. A ver, Izan eta dira pintxoak bost. botako dituzu. Bai, orduan, lehenengo pintxoa da, antxoak. Osorik utzi, osorik. Baina eske Totalmente. osorik.
arkadon, eta... Osorik arkadon. utzi. Eta nire albokoak jaten baldin badu, me aparto. Bai, eta Osea, gero aparta. tapatu zurrapur bat. Aparta de mi lado, o sea, no. Pez, ezin dut. Ezin dut. Glu. Esan no? En mi país, delfín. Amigos. Nirean beste behin aipatuko dut dromedario maiteak. Horrekan aipatu nituen dromedarioak berriz, gaur bai, dromedarios presentes. Bueno, argi geratu da. No, puedo con el antxoak pez, ezin dut. Bueno, Esto eta paritu inoiz kostaldekoa parece antxa broma. duen zerbait. Vale. Bi, vale. kongelatutako kroketak. Bueno, pues ez badiaz esaten direla kongelatuak. Pues sin más, ya me la como. Nire berdin zaitko. Ba, ni jan eta listo. Egia da zaizkidan gustatzen O kroketak. sea, a ver, gauza da, Jan eta listo. Pista. supongo, Jan ditzazket kroketak baino. No, suele ser mi día a día. Ya. Gustuko o sea, ez, supongo ordenarako. badakigula kongelatuak direla. Bai. O sea, sozta Bai, berna batera zaporetik, eta ja. Bai, nabaritzen da. badakizu direla Bai, eta kongelatuak. forma. Osea, direnen oso Bai. perfektuak. Sin Egon más. baldia aplastatuta, hor, pum. Pues sin más, pues ya tendrás eta ya está. Bai, a ver, depende Bai. zerenaren kroketa. Baldin bada de bakalau eta boko. Pista, ez, utzi hor. Baina, ez dakit urdai azpikoarekin, pues, jan eta listo. Bai. Eta nagustu. Vale? Ogia gaztarekin. Boko! Irureun rondak. Ez da gerturatu ere. Rondak. Gazta Rondak. gorroto Gazta. dut. Osea, Y la queso. Y la queso, totalmente. ez nintzateke sartuko taberna batean non huelo ya el queso diría. Este no mi bar. Y me iría. Ez zait gustatzen gazta. Bueno, Bueno. idiomas aprende. Vale, eta azkena patata tortilla tipularekin. Pintxoa jan eta listo. Bai, Bai. romantizarlo. Sin romantizar, pintxoa jan eta listo. Pues Bueno, nik a uste ver, no, beste ni- erranda bat eskatu, aunque sea, en plan, ja betetzeko trepiko. Bai, total. Niri tortillarekin gertatzen zait, que... A ver, goten badago, baina zer, batatak goten badago ogiri zikur gabe. bezalo. Niko giri gabe jaten Jaten dugu giri gabe. Baina dena jaten Ez que dut niri giri bukatzen gabe. zaidanean ogia da rollo. Eta orain zer? Niko giri Bokado. gabe. Bokado. Nik ez da. Niko giri gabe, osea... Ez nago ados, baina bueno. Bueno, pues hau izan da gaurko jolasa eta gaurko podcasta. Eskerrik asko entzule guztiei, eskerrik asko zuei, neskak. Bueno, ez dakiz zerratik ematen dituan eskerrak. Porque zuek zarete gonbidatuako da podcasta. En serio. Protagonista, eske. Norbaitek En Jurene serio. ezagutzen ez baldin badu, jakin dezazuen protagonista hutsa dela. Bai, urrengo galdera. Bueno, eta oraindik ez bazara bazkidetu, pues orain daukazu aukera, ez ahaztu. Así que eskerrik asko eta urrengora arte. Eskerrik asko alabedi. Aupa labedi! Eskerrik asko kamaren atzean daudenei. Bai, eskerrik asko, Andrea eta Maider, Joanes. eta infiltratua. Gure garaian.